200 pertsona baino gehiagok parte hartu dute Iturgoien herritik Urbasandia Parke Naturalaren inguruan proiektatutako poligono eolikoaren aurkako mendimartxan. Urbasandia Bizirik plataformak astearte honetan goizeko 11etan bildutako alegazio guztiak Espainiako gobernuak Nafarroak duen ordezkaritzan entregatuko dira. Berriztagarriak bai, baina horrela ez da plataformaren leloa. 200 pertsona baino gehiagok parte hartu dute Iturgoien herritik Urbasandia Parke Naturalaren inguruan proiektatutako poligono eolikoaren aurkako mendimartxan. Poligono eolikoaren instalazioen zati bat dagoen mendiko eremuak bisitatu dira eta lurraldearen edertasuna eta ingurumen balio handia egiaztatu ahal izan da. Proiektuari buruzko alegazioak aurkeztu aurreko azken mendimartxa izan da. Urbasandia Bizirik plataforman oso pozik daude makroproiektu eoliko honen aurkako jarrera oso argia lortu delako inguru osoan, udalak, kontzejuak, elkarteak eta bizilagunak. Asteartean goizeko 11etan bildutako alegazio guztiak Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzan entregatuko dira Merindades plazan. Etortzera gonbidatzen dituzte ozen eta argi entzun dezaten horrelako proiektuak ez direla onak ingurumenarentzat ez da beharrezko transizio energetikorako edo jendearentzat.